gaude elaborazio fasean. Gaurko saio hontan beraz egingo dugula ez da ponentzia saltzea, oraindik ez dagoelako ponentziarik, baizik eta gehiago hori ez, nola kokatzen dugun kongresua eta guretzat zeintzu dien gako nagusiak, ez? Une bat, urtero non, zein dugu egoera politikoa, non proiektatuko dugun hildoa, eta non, ba, normalki egunerokoan, ez, jorratzerik ez dugun problematik ez, aktualitateko gai ez, eta bar, jardun ahal izango dugun denon artean, ez? Egin dezagun topa, gora guta gutarrak, gora Euskal Herria eskatuta.